¿Quieres que hable? ¿Te gustaría hablar? Terapeutikoa da Baiben konpainia donostiarrak Valentziako Lababanarekin elkarlanean ekoitzitako lan berria. ¿Y de qué estábamos hablando? Antzerki arinak lantzeko garaian gaudela uste dut bai sortzaileak eta bai ikusleak arintzeko. El zumo de naranja habla de la fragilidad. No! Y me pareció que Eta antzeslan hau oso egokia iruditu zitzaidan. Terapia eskaintzen diogu entzulei. Prudendan eska bat, pues ez duna maitasuna bilatzen. ¿Prudence? Eta desesperatu xamarra bat sartzen da txat baten. Es la primera. Yo tampoco. Quiero decir que yo no suelo chatear. Harremanetan jartzen da mutil batekin, eta dena oso ondo dijua, baino. Bueno, ya sé que tú me lo pediste, pero es que no me gusta la webcam, no es... Enredozko komedia, istorio neurotikoa, errealitate burugabea da terapiak. Entonces eres el hombre blanco entre 30 y 35 años, 1,80 m. Bueno, Oscar es un joven, un espíritu libre. ¿Ojos azules? Que apuesta por unas relaciones sexuales abiertas. Espero no ser demasiado macho para ti. Pero una comedia no, una comedia fácil. Baina ez da komedia erraza. Historioa kontatzen dituen komedia da. Drama batetik abiatzen da beti komedia. Besteek pairatzen dituzten arazoez egiten dugu barre beti. Chaplin moduko komiko handiekin ere hala gertatzen da. Barregarri bihurtzen diren giza gaixoak dira. No me gustan los hombres que lloren, me gustan los hombres fuertes. 1982an New Yorken izan zuen taula gaineko estreinaldia Christopher Durangek idatzitako obrak. Ay, no pasa nada, solo que es muy difícil conocer a alguien, el camarero no viene nunca. Nere pertsonaia handi da, eta itxura batez behintzat ematen du pertsonairik sanoena dela. Sigue vigente porque en definitiva Garaikidea izaten jarraitzen du galtzaileez mintzo delako. Eta giza arazoez. Norberen nortasuna bilatzen duen jendeaz, zenetik aterata dauden pertsonaiez. Gaur egun ere topa ditzakegu pertsonaia horiek. Pues muy bien. Pertsonaia auskorrak dira, euren sexu nortasunaren bila dabiltzanak. Bilaketa horretan euren artean egiten dute topo eta eskura duten edo zerri heltzen diote. No Judy Garland y Toto. ¿Con qué asocias esa película? Todo será maravilloso. Terapia beharrean dauden pertsonaien istorioan Mikel Losada, Dorleta Urreta Bizkaia, Mikel Laskurain, Asier Orue Sagasti, Kepa Errasti eta Ana Pimenta dira antzezle gaztelaniazko bertsioan. Ainara Ortegak moldatutako euskarazkoan, Ane Gabarain da Bornikov doktorea. Intento relacionarme con un hombre, resulta estar como una cabra. Bere pazientia baino kaskabau dago. Zikton harrikadia dauka. Vayamos a Brasil, compraremos una casa. Eta uste dela, pertsonaje bakarra eszenan eiakulatzen da bena. No hay nada de precoz en mi eyaculación, ¿vale? Elik egote... No eyaculo de manera precoz. A propósito. Panazea aurkitzekotan egiten dituzten terapia horietan galduago sentitzen dira. Zaintzaile izan beharko luketen psikiatra horiek gaixoak adina jota daude eta. Es que no estoy segura de que seas un buen psicoanalista, pero tengo miedo de que los otros sean peores. Lo son. Lo fundamentalmente... Egoeratan egia bilatzea da antzerkiaren oinarria. La situación es... Sabes lo que quiero decir, ¿no? Sí. Umore absurdoa eta burutxoa parez pare jartzen dituen testu biziarekin lortzen du terapiak. El zumo de naranja habla de la fragilidad. No, estos psiquiatras que aparecen... Edonor zutan jartzeko abilezia dute antzeslaneko psikiatrek, baina era berean egia borobilak esaten dituzte. Idealizatu beharrean batak besteari eman diezakegunaren mugak onartu behar ditugula diote. Errealitateak ematen dizuna onartzea alegia. Ez dela perfekzioa bilatu behar eta bihotzetik sentitutakoa azaleratu behar dugula. Autolaguntza liburu batean aurkitu genitzakeen gomendio horiek ulergarriak dira, baina pertsonaien egoera horietan ikusita kontraesanak dirudite. A mí me gustan mucho los hombres. Pues mira, ya tenemos alguna cosa en común. Bere arazoik handizenak di alde batetik bere ama. Su madre es como un travesti. ¿Un travesti? Sí, lo siento, pero es así. Eta bestaldetik, bere mutilak erun gure dauen irun arteko harremana. Todavía estoy aquí.
Valentzieraz eta katalanez landutakoen ostean, hirugarrenez zuzentzen du Rafael Calatayudek terapiak antzeslana. Proposamen eszeniko berriaren aldeko apustua egin dut oraingoan. Eszenatokian zer jarri behar den baino zailagoa da nire ustez, zer kendu behar den jakitea. Historioa kontatzeko baliagarri den oinarrizkoarekin gelditzea, alegia. El problema eres tú, no yo, pero si no eres feliz. Barre egiteko istorioak asteazkenean du estreinakoa bai gaztelaniaz, bai euskaraz, Donostiako Deferian. Musikala izango da, baita idilikoa ere. Amaiera zoriontxoa du. Amaiera desafinatua izango da. La verdad es que estamos desesperadamente necesitados de terapia.